Oianek Twitterretik proposatu zigun gai hau, ama bakarrak. Nik ordenagailu hartu nun eta idazten hasi nintzen. Izenburua idatzi nun, ama bakarrak. Eta ja, ez daukai putea ideak, baina eske ez daukai putea ideak pentsatu nun. Eta harremanetan jarri nintzen MSPE erakundearekin, Madre Solteras por Elección erakundearekin. Zemat irakatsi diazuen, eskerrik asko denoi benetan. A ber, ama bakarrak. Beraien erabakiz eta borondatez ama izatea erabaki duten emakumeak dira. Bikoterik gabe, familia bat sortzea erabaki dutenak. Oain hasiko dira batzuk. Noa bikoterik gabe, nola? Oi ezin da, oi aukeratu du, zeatio. Oi bakarrik eukitza zeatio. A ber, si guapa da! Kaldera hauetakoren bat, komentario hauetakoren bat egin dutenentzat, segizu kaldera, jarri ura berotzen, eta irekiten duenean prestatu infusio relajante bat. Infurrelax, nahi duzun. Hartu infusio, hartu arnasa sakon, eta pentsatu berriz ere. Egin dituzuen galdera hoien inguruan. Oain berdin pentsatzen jarraitzen badezue, berriz ere. Segizu kaldera, jarri ura behotzen, irakiten duenean, kendu tapak azulari eta sartu burua barruan. Gainontzeko entzat jarritukoet. Ama bakarrak, beraien erabakiz eta borondatez, ama bakarreko familia osatzea erabaki duten emakumeak, bai ez? Eta gizartea, araudiak edo erakunde asko ez daude prest errealitate horri behar bezala aurre egiteko. Gizarte osoa pandemia baten aurka txertatzeko bidea aurkitu dugu. Twitter, Instagram, Snapchat eta TikTok erabiltzen ikasi dugu. Eta oraindik ez gea kapazak familia eredu guztiak barneratzeko. Zenbat galdera tonto entzun behar dituzen ama bakarrek, eta zenbat egoera zentzu gabe. Asko gehiegi beda batzuk esango izkizuet. Adibidez, ondo leoke eskoletan ugalketa prozesua irakastean, ez dakit, haurdun gelditzeko kliniketara ere joan daitekela kontatzea, edo horretarako dauden prozesu ezberdinei buruz hitz egitea, batek esango du. Ezke, aber, txikiagia dea, ez dute ulertuko. Klaro, zu kontatu Paristik zikoina hankama batek gazte ditula, askoz logikoa da. Bai, ulertuko du, Edo, aitatxok amatxori azitxo magikoak jartzen dio. Bai, zakilarekin bultza iten du, azia belekoan usteko. Osa, favorez, esplikatu gauzak ondo. Askotan entzuten den beste komentario bat. Bueno, lasai, aurkituko duzu bikote bat. Ja, ni lasai nago. Bikoterik gabe ere familia bat gara. Eta ez zaigu ezer falta. Egunen batean bikote aurkitzen dut, bale, jazta oso ondo, baina ez da hori nere zoriontasuna baldintzatzen duena. Gero beti dago, Sevillako prozesioa ikusten ari baliz bezala, ama horri pena aurpegiarekin esaten diona. Venga, animo. Animo. Bai ez ba, la hostia ondo nahola, enau gaixo. Eo esaten dutenak, aitaren antzik ba aldu. Ez dauka aitarik donantearena izango du, akaso? Zer du, zurea orduan obulua ez bada? Ba, nere mala hostia iguala dauka, eta 4 segundutan litro terdi esne gonbitoka botatzeko abilezea ikaragarria, así que, kendu paretik bazpare. Edo, ui, txiki hone genio bizioi, zer du, aitarena, ez du aitarik, hostia! Ez du aitarena, amarena du genio bizia. Eta matematikak zer? 2 guraso eta 3 ume familia ugaritzat jotzen da. Guraso bat eta 2 ume ez. Eta ojo, grabeagoa dena, alargun gelditu den 2 umeko guraso bakarra hori bai, hori familia ugaritzat jotzen da. Osa, zein bardezu, pareja bilauta akao geho familia ugaritzat jotzeko. Ni matematikatan txarra naiz, baina ekuazioi ulertuko donik ez dago. Ta noski, guztionen inguruan kexatzen badira, beti egongo da batemat esango duena. Bueno, bazenekin hau dena nola izango zen, ez? Erabaki hartu zenuenean, ja, klaro manekiela. Ta horrek nire eskubideen alde borrokatzeko eskubideak entzen aldit. Bukatzeko, berezketa txiki bat egin nahi nuke. Bakartasuna eta bakardadea. Esan nahi dut, erabakitako bakartasuna eta hautatu gabeko bakardadea. Ama bakarra izate erabaki duen emakume batek, bere nahi ez eta borondatez, bere gogoz erabaki du prozesu horri heltzea. Baina zenbat aldiz ikusi ditudanik, bakarrik edo gabezia izugarriekin sentitzen diren amak. Bikotea ondoan izan eta hala ere amatasuna bakardadean bizi dutenak. Betiko esaldia entzuteko gainera. Ja, eske, azkenean ama da. Ja, klaro. Eta aita da. Berriz ere, txantaje emozionala medio, kargarik handiena amarentzat, emakumearentzat. Zeatik, gainaztatik ama da. Erditu duelako, eta adopzio kasuetan orduan ze pasatzen da, hori ez da ama. Edo bikote lesbianen kasuan, bietako batek erditu bali madu, bestea ez da hain ama da. Errepasatu dizagun mesedez esaldi hauek berriz ere. Aurrengatik, amengatik, aitengatik eta gizarte osoarengatik. Bira, sare osasuntxu bat eraiki behar genuke. Ama bakarra izatea erabakitzen duen emakume hori, ama izateaz gain langilea, ameslaria, parrandazalea, laguna, maitalea edota sortzailea izan dadin. Ama bakarrak ama bakarrik ez direlako.
Amatasunak bide berriak irekitzeko balio dezan eta ez ateak ixteko. Bakarrak zarete eta ez zaudete bakarrik. Aupa neskak.